Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berria FM. Hane, galdera bat eginen dizut eta esadazu favorez egia osoa. Bale, baina ea zer diozun, zeiakizu alakoi iskini egiteko edo fresko dudala joko ona podcasteko azken atala, Ez dakita dituzun, baina luze eta zabala ditu ziren hain zuzen ere egiaren kontzeptuaz, Eider Rodríguez eta Kaialin Minerrekin, sincerizidioen aurka, besteak beste. Beraz, zuk bota galdera eta nik ikusiko dut ze erantzun. Eta, oso gomendagarria saioa ere, por cierto. Galdera ez dakitein zaila den, edo hori zalantzan jartzeko modukoa ez dakit baden, ze egia esan galdetzekoan nintzen zure kasuan, ze bizi dutzun okerrago, Irunberriko festen ondoko ajea, edo Durangoko azokaren ondokoa. Berriki pasotakoa, por cierto. Bai, ezberdinak dira. Gainera, Irunberriko festek udaren amaierarekin koinziditzen dute, eta orduan, emozionalki ere badute olako inflexio puntu kutsua, baina, alere, agian uste baino antzekotasun gehiago dituzte viajeek. Bai, hori galderak indizudanen enekien, Bai, esanen dut, besterik gabe batek baino gehiago galdetu diala zuzenean zer moduz Durangoko bestondoa, hitzorrekin. Eta, egia esan aurten azoka ondoa edo potentea izan da, baina, merezi izan du, ederra izan da. Ba, asko posten naiz. Dena dela zuretzat erreza izanen da aurten alakorik galdetzea, konparazio egiteko eskatzea, zara pasatu ere egin landako gunetik, Ba ez, aurten pasatu ere ez, eta ez da ohikoa, nire gantze ez dakit azken 10 urteetan, salbu eta igual azokarik ere egonetzenean, nik uste beti joan naizela. Eta badute, horpena txiki bat, edo izan nuen behintzat tarteka egun horietan, baina beti ezin da toki guztietan egon, eta onartua dut. Eta aurten arrazoi hona zenuen azoka galtzeko mendi partean unibertsitateko lagunekin egun batzuk ematekoa zinen, ez? Bai, horri nuen asmoa eta bete nuen, baina pentsa zen bateraino izan zen emankorra edo eskapada horian apunte batzuk ere hartu nituen onako, nire buru barrenean noski, arrara balitzateke egun osoa kuadernoa eskuetan ematea, ez da besteen hitzak eta kopiatzen, baina apunte batzuk ekarri ditut podcasterako, etxeko lanetarako ere probestu dut. Badakit, bai, eta, nahi duzunean has zaitezke hoiek aletzen, ze gustura adituko ditut. Berehala ginen dugu, baina aurretik tonua apaltzea dagokigu, ez da? Eta besteren hitzak ekartzea izpidera, tarte txiki batez, behintzat. Naiz eta behitu, sasi kasualidadea hau ere, Maider Galardik preseski bere unibertsitate garaia gogora ekarri izanak eman digu moduan gaur saioa abiatzeko. Haren hitzak dira, hauek. Unibertsitate graduko 2. urtea izango zen. Kide bat etorri zen etxera egun batzuk pasatzera abortatu behar zuelako. Etzen haurdunaldia bere borondatez eteten zuen lehen laguna. Eta horregatik bagenuen jada halako kasuetarako protokolo informal moduko bat. Osasun zerbitzuetan beste bat zen bide horria ordea. Joan konsultara, zorterik onenean juzgurik ez sentitu, eta 3 eguneko tartea ematen zizuten pensatzeko. Kanpoan ikasten genuenok abantaila genuen 3 egun horiek gurasoenean ez genituelako pasatu behar, eta elkarri babesa emateko etxe seguruak irekitzen genituen beraz. Pentsatzeko 3 egun luze joan daitezke bestela. Horrela esan da, beste testuinguru klandestino batzuei dagozkien praktikak eta izkerak dirudite, baina 2014 ingurua, Gallardonen erreforma saiakera tarteko, etzen urte honena abortua zaritzeko, nahiz eta mugimendu feministak ederki heldu zionen batari. 3 egun horien ostean zetorren txango klandestinoa, adiskidea klinikara lagundu eta etxetikarako paseoak ere ezkutuan egin beharrekoa zirudien. Interbentzioa egin eta buelta etxera osatu arte. 10 urte beranduago klinikatik metro gutxira izango ziren errezoan kristau jatorrak bide hori lotxaren pasilloa edo infernurako bidea dela seinalatzen. Ez zuten hori karteletan jarriko, baina egiaz, jezarpen horixe berbera izan da.
Eta horren ondoren eten puntu batzuk imaginatu beharko ditugu, testuak segida ere baduelako. Dena dela, esanen dugu Maider Galardiren kontakizuna dugula hori, jazarpenaz izeneko zutabean jasotakoa, eta hain zuzen, jazarpenaz mintzo dena. Eta igual, dudarik balitz, bukaeran zuzenean egiten baitio referentzia Galardik, baina orain bertan argitu genezake, zein duen berak, orain hau idazteko motiboa, eta aldi berean berbera baita, zein dugun guk gaurko izpidea ere. Bai, labur, azaro erdialdean, 21 pertsona epaitu zituzten Gasteizen, Askabide klinikara abortatzera zijoazen emakumei jazartzeagatik. Auzi honek eta epaiketak berak, eta baita epaitegietatik kanpo gertatu eta esan direnek ere ertz ugari dituzte, eta hoiei helduko diegu gaurko saioan. Baina notizia berria zera da, dagoeneko eman dutela epaiaren berri. Eta emaitza, hau da, absoluzioa. Gasteizko zigorarloko lehen epaitegiak errugabetzat jo ditu Gasteizko Askabide klinikaren aurrean abortuaren kontrako elkarretaratzeak egin zituzten 21 pertsonak. Zuk entzule jakin dezazun, bere ala helduko diogula gai horri propio lagunduta gainera, baina lehenbizi parentesi moduko bat zabalduko dugu, irakurritako zutabean egineko azpimarra batzuei tira egiteko. Bai, hori da, gero jorratuko dugunaren sarrera gisa balioko dutelakoan. Nik behitu, egia esan, kontakizunak ezinbestean zuzenean eraman nau nik eta lagunek eta bizitako horietara, ezagun zaizkititzok nolabait, ni ere izan naiz Galardik deskribatzen duen tankerako egoeraren batean edo hurbil, eta lehen aipatu dizudan eskapadatxo hortan, behitu, unibertsitatekoekin egindako horretan ane, justo izan genituen izpide alakoak edo behintzat, baten batek bazioen, nahiko eluken ordunaldian zer eginen ote zuen, horren aurrean, edo gaiarekin lotura duten egoera hipotetikoetan, izanen genituzken balizko jokabideak ere, partekatu genituen elkarren artean. Eta, azpimarra esan dut, azpimarratuak ditut nik, testu honetan, hemen gero sakon jorratuko ditugun zenbait, adibidez, klandestinitatea, honekin lotua, adibidez, baita protokolo informalen zera hori. Eta tristea da, baina aldi berean alako ukendu bezala ere senti daiteke ikustea, nik behintzatala sentitzen dut, jakitea, gizartean behar bezalako baldintzarik ez den horietan, izaten dela askotan, zorterik baldin bada behintzat, zaintza sare bat inguruan lagunena, aizpena, eta hori azpimarratzeko iruditu zen. Bai, eta ze importantea sare hori bereziki Maiderren zutabeak islatzen duen moduan gazte garai hoietan, ez? Ze askotan, nahasi xamarrak izan daitezke, eta auskorrago egon gaitezke, edo agian ez ditugu geroago izan ditzakegun baliabide batzuk. Bai. Dena den, nik abortatzeko eskubidea hartzeko alabeharrez itxoen beharreko 3 eguneko tartearen aipamena dut azpimarratua testutik, besteak beste, eta gogoratuko dugu bide batez zein den edo zein zen baldintza hori, ze abortatu alizateko nahita ez 3 egunez gogoeta egiteko beharra 2023an deuseztatu zen hegoaldean, baina ordura arte, hau da duela 4 egunera arte indarrean zen. Oso hurbil, ez da? Bai, oso berriki gertatu da, eta ze gainera, nik inguruan izandako esperientzia horietan, hurbiletik ezagututako horietan, baldintza hori ere izan zen ekuazioaren parte, egia esan, eta gogoan ditute 3 egun horiek, eta zerritzar ziren kasu honetan persona horrentzat. Eta, biztan da, dena dela, eta argitu genezake, badagoela, erabakia hausnarketarako tarte hori luzatu beharrik gabe hartzea, seguraski aurrezten dituela sufrikario asko, persona batzuentzat, eta badagoela noski erabakia kolpez hartu, eta inolako damurik, sufrimendurik ez izateko aukera, Badago hori, eta, besterik gabe nabarmentzen dut, zergatik, azken aldi hontan sumatu ditu alako diskurso batzuk, hori gezurtatzen dutenak. Hori nahi nuen besterik ez. Bai, eta nik nabarmenduko nuke hausnarketarako 3 egunetan, 3 egunen neurri horrek, azken batean emakumen kriston infantilizazioa eragiten zuela, ez? Eta beren subjektu izaera zalantzan jartzen zuela, ez? Bai, kapaz ez balira bezala momentuan, ez? Hori da. Eta, gero, badu lotura egin duzun azpimarra batekin uxue, baina, Maiderrek klinikatik etxera egiteko bidearen erretratua ere egiten du, eta atentzioa eman dit,
edo atentzioa ez zoritxarrez, baina bai iruditzen zaidala esanguratsua etxera buelta hori ezkutuan bezala egin behar izaten zelako ideia. Egunotan nik ere buelta batzuk eman dizkiot gaiari buruan, eta justu ezkutuan ibili behar hori aipatuta azal bat etorri zait burura, egunkari azal bat. Bueno, ez dut harrituarena eginen, badakit zein izanen den, baina esaguzu zehatzal. Bai, urteak joan dira, baina tarteka gauza bat dela edo bestea dela ditu dutari buruzko aipamenik han eta hemen, edo hemen gehiago, berriaren orbitan. Izan ere, berriarena da, egunkari azal hori, zehazki 2014ko apirilaren 4koa da, duda dut emeretekeketan nola funtzionatzen duten, baina aukera baduzue egizue bilaketa. Zehazal horretan esaldi handi bat da, erdi-erdian, honakoa, nik ere abortatu egin dut, eta esaldiarekin batera 10 erretratu. 10 emakume esaldi hori haiek guztiek ahoskatua dela adierazteko. Eta testu horretan gauza mordoa dago aipatzeko, baina batez ere, aipatu litezke, adibidez, testigantza horiek nabarmen egiten zutela emakumeak abortuaren biktima bihurtzen dituen diskurtsoaren kontra. Asko argudiatu baitzuten askorentzat erabaki erraza dela abortatzea eta ez duela zertan gero batere errurik ekarri. Bestetik, emakumeak ze babesgabe diren abortatzeko garaian eta ze beldurra zaion epaiketa sozialari, eta horrez gain aldarrikapen bat ere bai, eskubidea aitortua egotea, baina sare publikoan eta etxetik hurbil. Bai, ez, esan behar nizun gogoan dituela nik ere horietako batzuk, eta, esan duzun bezala ez, 10 ziren, nork beretik hitz egin, baina zenbat gauza komunean aldi berean, ez? Hori da. Eta, egunotan burura etorri zait azal hori eta reportaje hori, eta Maite Asensio kazetariak idatzi zuen erreportaje hura, eta honela gogoratu du. Nik ere abortatu dut testigantza bilketa hori, 2014ko apirilean argitaratu genuen, justu Gallardonen lege proposamenaren arira. Garai hartan, PP zegoen Espainiako gobernuan, eta, lege abortuaren inguruko lege proposamen bat zegoen eztabaidagai, 1985ko arauak baino aukera gutxiago utziko zituenak haurdunaldia borondatez eteteko. Horrek sortu zuen kontrako mugimendu oso handi bat, eta justu apirilean Euskal Herriko mugimendu feministak manifestazio nazionala antolatu zuen Iruñan, eta guke bezperan argitaratu genuen reportaje hori. Eta, izan zen lagun feminista baten proposamena, arek esan zigun zergaitik ez autin bat abortuaren inguruan, ez? Nolabait ere, zergaitik ez armairutik atera gai honekin, zergaitik ez hautsi abortuaren inguruan dagoen tabua, eta zergaitik ez hasi normaltasunez hitz egiten abortuaren esperientziaz. Eta, are gehiago, abortua minarekin eta traumarekin lotzen zuten, eta oraindik ere lotzen duten diskursoen aurrean, bestelako bizipenak ere biztaratu, bizipen batzuk mingarriak direlako, abortuarekin lotutakoak, baina beste batzuk lasaigarriak ere bai, eta badira emakume asko kontatu nahi zutenak, haiek normaltasunez abortatu zutena, eta inolako traumarik eta jasangabe, eta ondoren ere ama izan direnak. Eta orain, bereziki gogoangarria da testigantza bilketa hura, izan ere, abortu osteko trauma delako horretaz, hitz egiten ari direlako talde ultrakonservadoreak eta eskuin muturra. Baina Gallardonek ere garai hartan abortuaren drama hitz egiten zuen. Eta testigantza bilketa haren asmoa bazen besteak beste, abortuaren inguruko bizipen askotariko horiek mahai gainean jartzea, izan mingarriak edo izan lasaigarriak. Nik uste dut lortu genuela, adin eta bizipen diferentetako emakumeak elkartzea bi horritan, eta, batzuetan pentsatu nahi dut aletxo bat ere jarri genuela, abortuari buruz
eta abortatzeko eskubideari buruz lasai hitz egiten hasteko. Eskerrik asko Maite, oie guztiak gogora ekartzeagatik. Bizan da importante izan zela orduan bai, eta importantea da oraindik ere, halako ekarpenak egitea. Hori da, mila esker Maite. Orain bai, Ane, dena dela, itzuliko gara aktualitatera bete-betean, titularretara, epaitegietara. Bai, goazen, zain dituguta. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Izan ere, aipatu dugu dagoeneko zergatik ari garen gaur abortuez eta abortatzeko eskubideaz hitz egiten, ez da misterio handirik dagoeneko tamalez. Batez, gaia aktualitate betean baitago, pasaden abenduaren 9 feministontzat eta oro har, beste askorentzat ere oso kezkagarria den notizia bat jaso baikenuen, eta epaitegietatik aipatu bezala. Bai, aurretik aipatu dugun moduan Gasteizko zigorarloko lehen epaitegiak errugabetzat jo ditu 2022an Gasteizko Askabide Klinikaren aurrean abortuaren kontrako elkarretaratzeak egin zituzten 21 pertsonak. Koakzio edo ertxatze delitu bat leporatuta epaitu zituzten eta justiziak absolbitu egin ditu. Erreztatu besterik egin ez dutelakoan, inor jazarri ez dutelakoan eta batez ere ez ziotelakoan inori oztopatu abortatzeko eskubidea. Honela dio epaiak hitzez hitz. Ez da agerian geratu inorengana hurbildu direnik, inori agiraka egin diotenik edo inori eraso diotenik. Ez da gizakaterik egin dutenik ere emakumeak edo langileak ez pasatzeko. En fin. Fiskaltzak 5 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen zuen akusatuentzat, nahiz eta aukera ematen zuen zigor hori ordezkatzeko eta trukean komunitatearentzako lanak egiteko 110 egunez. Klinikak, zeina akusazio partikular gisa aurkeztu baitzen, eskatzen zuen komunitatearentzako lanak egin zitzatela 75 egunez, 20.000 euroko kalte ordaina eman zizatela, eta ezin zitezela 100 metro baino gertuago egon. Defensak berriz absoluzioa galde egin zuen, esan bezala, epaileak defensaren alde egin du eta absolbitu egin dituzte. Gaurko sinopsia hori, edo oraingoz bistara gelitutako joko zelaia bere horretan hori dugu. Bukaeratik hasi baikara, hasierara ailegatzeko luze egin beharko genukelako atzera, baina eginen dugu, orain bai, atzera eta ertzetara, asko dira. Horretarako gurekin ditugu hain zuzen ere Naroa Iturri Askabide Klinikako arduraduna eta Bea Ilardia Askabideren abokatua. Ongi etorri Naroa eta Bea eta eskerrik asko benetan afera honetaz hitz egitera etortzeko gonbidapena onartu izanagatik. Eskerrik asko zuei. Epaiketa eginen zela jakin bezain laster, nabarmendu zenuten ura gertatze hutsa historikoa zela guztiz, garaipen txiki bat bai, behintzat, juridikoa ez ezik baita soziala ere, batez ere lehenbiziko aldiz epaituko zelako alakorik Europan. Ze inoiz antiabortistak banaka bai, epaitu dituzte, Donostian kasu bat izan zen adibidez, baina esan bezala hau historikoa zen eta mugarri bat ezarri zezakeen. Garaipen zapore hori zenbateraino mingostu zaizue orain epaiaren berri izan da? Bueno, garaipen sentsazioa, esan genuen, epaiatea zanean esan genuen, ez gerela politikoak, galdu talare esatea, irabazi dugu, ez. Noski, pixka zaplazeko izan zala, gehiema sententzia irakurtzean eta, magenekien ala ere, oso zaila zala, izan ere behin eta berriz azpimarratu dugu, hori beak asko gehiago kontrolatzen du, baina orain ale 3 urteko legearen erreforma horrek baditula ertz mordo bat, eta gauza asko irakurketa subjektibo bat edo ez oso legez oinarritua aintzat hartu dezakena, ez da? Ondorioz, ez dugu izugarrizko ez uste hartu, baina bai mingarria izan da ere sententziaren irakurketa, sententzia oso irakurrita, irakurketa oso subjektiboa ere ikusi daiteke gauza askotan, ez da nabardura asko daudelako, baina ez ustean ez, mingarria bai, eta iruditzen zaigu honek ere balio izan duela, aurrera begira elegiteaz gain, beste bide batzuk akaso martxan jartzeko. Arakatuko dugu bai aurrerago orain zer, edo ia orain, urratxik egin behar den, eta zen horabidetan aletuko ditugu. Dena dela, absoluzioaren berri izan dugu, eta ez dakit, edonok pentsa lezake, ordunaldia eteteko eskubidea legez aitortua egoteak, badagoelako, zuzenean dakarrela, berarekin eskubide horri kontra egitea legez zigortuare egotea, edo pentsa genezake, behintzat susmo hori,
Bai, genuen batzuk. Baina badirudi, paperean baietz, hor, jasoa dagoela, baina ez dagoela, ez dakit zer den, indar betearazle askirik ez dagoen bermaturik behintzat. Izan ere, 2022an Espainiako zigor kodean aldaketa bat egin zen ez gero, eta komatxoak zabalduko ditugu hemen, entzule, jasoak daude hitzok. Haurdunaldia borondatez eteteko eskubidea oztopatze aldera, emakumearen askatasuna murrizten duten ekintza gogaikarri, iraingarri, larderiazko eta ersagarrien bidez jazartzea zigortua dago propio. Baina, ez, hori da kontua, baina zein da errealitatea, bea, akaso, zure azalpenek argituko digute. Bueno, niri iruditzen zait, emakumeen eskubideak eta askatasuna jomugan dauzkaten arau eta lege guztiak, badokatela ikaragarritzeko resistentziak. Erpin askotatik, bai? Hor daukago soilik bai da bai legea, zelango erresistentziak aurkitu genituen. Importantea da, idatziz egotea gure eskubide eta askatasunak. Niretzat oso importanteak dira, mugarri dira eta aurrera pausu dira. Hori esan da oso delitu ideologikoak bilakatzen dira. Eta hortaz, pertsonak diezenez operadore juridikoak, bai legegilea, bai fiskalak, bai epaileak, interpretazio ikaragarri pilo suertatzen dira. Eta hori egunerokan ikusten dut, eta ingoan ere ikusi egin dugu. Donostiako kasuan, geneukan kasu berdina epaitzen zen, kontua zen emakume bakarra zara konzentratu zana klinikaren aurrean momentu horretan, eta fiskalak ez zuen akusaziorik egin. Ez zuen deliturik ikusten. Gasteizen gauza bera egonda fiskalak akusazioa egin zuen, eta guk egiten genuen eskari bardina egiten zuen. Baina, bietan, epaileek absolatzen duten epaiak eman dituzte. Argudio ezberdinekin esango nuke, baina absolitu egin dute. Eta Gasteizeko epaian gainera, iruditzen zait, erabaten esaten duela zigor kodeak aipatzen duen delituaren tipoa, ez? Edo, 178. Artikuluan 4 horretan aipatzen den hori, epaileak esaten du, bai, betetzen da, kasu honetan eman da, baina, pertsona hauek egiten dutena, hau da, otoitz egin, era baketsuan, hori ez da delitua. Eta horrek ezin du molestatu, horrek ezin du ertzaten bat suposatu. Kontua da, legea egin zanean, proposamenean, lege proposamena izan zanean, gauza bat esaten zuen aldaketa honek, hain zuzen bezaten zauen klinika hauen aurrean ezin zala konzentratu, ezin zala egon, ez otoitz egiten, ez ezer egiten, baina tramite parlamentario horretan, zeharo aldatu zen, emendakinen ondorioz, zeharo aldatu egin zen, talde lobiekin darpilo bat izan zuten, eta konzentrazio hauen atzean dagoen 40 días por la vida hain zuzen be oso ondo daki, eta seguramente atzean egongo zantze, euren webgunean jartzen du, legea saiestea lortu dugu. Eta horrek zer esan nahi du, oso ondo zekitela noraino egin zezaketen, eta hori egin dute. Hori egin dute, saiestu, legea. Hortaz, legea nahikoa da? Ez da nahikoa, evidentemente. Barkatu hemen sartzea, baina hain justu ere, ni 40 días por la vidaren webgunean egon ezarakatzen, eta hori, ez dakit jakin totala zen, ontarako ere bazen, baina egon naiz, nahiko sartua eta webgunearen atal diferenteetan, eta bai, hain zuzen ere, atal batean, jarria dago, gaztelaniaz, baina jartzen du, zergatik ez izan beldurrik, esan nahi dut, parte hartzaileak animatzeko garaian, bermatzen diete, ez da ziurtatzen diete ez dagoela arriskurik, ez dituztela zigortuko, ederki aztertua dutelako zerbait zerrez mugak noraino estutu daitekeen, ez da, eta are gehiago, hau adibide bat besterik ez da, baina esaten du poliziaren gandik ere ez kezkatzeko gehiagik. Badakitela ederki nola egin, eta badakite horrari direla, ez utxune horiek edo ederki baliatzen, hori, egia esan da, ez dakit merezi duen ere esartzea, baina ikusi dut, eta justu aipatzen zenuen hori, ederki dute neurturik, eta antolatuta, Bai, en zuzen, esan bezala, 40 días por la vida talde ultrakatolikoan antolatuak zeuden, klinikaren aurrean elkartzen zirenak, eta honekin lotuta bea, akusazio partikularrean adirazi zenuten estrategia kolektibo iraunkor eta antolatu bat egon zela,
klinikako langileengan eragiteko eta haurdunaldia eteteko eskubidea oztopatzeko. Eta gaineratuko dugu fiskalak ere adierazi zuela modu koordinatuan antolatuta zeudela, klinikaren aurrean etengabeko presentzia zutela bermatzeko. Alegia, ez zirela ara hausaz iritsitako laukatu, inondik inora, ez da? Hori da. Epaileak ez du hori ukatzen, epaian. Epaileak frogatutzat ematen du ordukako txandak betetzen zituztela. Eta ez importantzia duten, bueno, claro. Eta hori da, eta klinikaren aurrean 10 metrotara konzentratuak egotearena, logikoa iruditu zaio epaileari, mesua iritsi behar zitzainen hoiei, horrela, baino ezin zalako heldu, precisamente. Bai, aipatu duzu metro gutxi batzuetara jartzen zirela, elkarretaratze hoietan klinikatik 15 eta 10 metrotara jartzen ziren, eta distantzia horri erreparatu nahiko genioke, ze osasunaren mundu erakundeak gomendatzen du halako protestak kliniketatik 300 metroko distantziara egitea gutxienez. Zuek Espainiako zigorkodea aldatu zutenean eskatzen zenuten 100 metroko tartea egotea, eta kontatu izan duzue gainera Askebideren inguruan 100 metrora ere egin izan dituztela elkarretaratzeak denbora luzez, eta hor ez dela arazorik egon, baina orain esan bezala aurreko espaloian jartzen ziren, eta klinika barrutik ere entzun izan dituzue beren errezoak, ezta, Naroa? Bai, hori da, zuek esan dezuena, ez da, gomendatzen du osasun mundu erakundeak gomendioa 300 metrota jartzen zuen guk edo, lege hau berritu zanean edo eskatu zan 100 metrotako segurtasun perimetro hori, hasieran bai zegoen idatzi hortan, baina gero beak ondo esan duenez, hor gero aldatu egin zen eta azkeneko zetzuten sartu, ez da, segurtasun perimetro hori. Egia da, lege hau ateraztanetik eta guk bide hau hartu genunetik, alegia, salaketak egin, neurri kautelarrak eskatu, urruntze aginduak ezarri, bitarte horietan, 3 urte horietan 100 metrota jarri dira klinika guztietan. 100 metrotara jarri dira 40 días por la vida eskatzen ditun 2 data horietan. Ez da, dala orain iraila urri amaiera hortan, eta besteak kuaresman dana. Eta jarri dira 100 metrota. Eta 100 metrota ez dugu inungo arazorik izan. Azken finean, 100 metrotara, beraien adierazpen askatasuna bermatua dute, beraien elkartze askatasuna bermatua due, eta guk bermatua daukagu ez ikustea beraiek aurren denbora guztian gauzak esaten, errezatzen, eta gure pazientei, gehien bat, gaizki sentiarazen edo amorratzen eutana dalakua. Alegia, ez sentitzen inundik inora biktima gisa, ez da? 100 metrotara inungo arazorik ez da izan, baina beraiek onartu dute epaiketa honetan ere, eta epaileak jartzen du sententzian, baiet, elkartzen zirela, baiet, bazekitela zertara zetozen, baina beraiek ere onartzen zutela, bideragarriagoa zela eta gainera eragingarriagoa zela klinikaren aurrean jartzea. Alegia, beraiek onartzen dute, klinika aurrean jartzen dilera, eragin bat sortzeko, ez inor laguntzeko, ez jangoikoari errezatzeko, baizik eta eragin bat sortzeko, emakumeak ez abortatzeko. Alegia, gure askatasuna izan marko luke, gure eskubide izan marko lukeen gauzat, ez gauzatzeko. Alegia, errezatzen dute gure aurrean, emakumeak atzera botatzeko. Sententzian bertan jartzen du, onartzen dute, baina, bajo egiten zutenez, ez dago arazorek. Nara, mintzatu gaitezen bai sakonago, bilatzen duten eragin hortaz, zuzen ere, pazienteen erabakia eta bai, hori dute jo mugan, ez da, hortan eragitea besteak beste, eta, ipatu duzue, zuek emakume askok, alabearrez, behartuta bortxaz aldatu dituztela inoiz, abortatzeko orduak ere, ez da, elkarretaratzen ondorioz, antiabortistek altuan edo basuan, baina errezatzen ote zuten kartelak erakusten zizkieten ala ez, mehatxatu edo ez, hortan sartu gabe ere, haiek aurrean izate gutxa ere, bada kazarpen bat ez da, eta hortan ari zarete zuek azpimarra egiten jakina, ez da. Bai, hori da azpimarratu duguna behin eta berriz, ez da, bereiek asko tematu dira honetan, ez dugu molestatzen, errezatzen dugu, errosarioa daukagu eskoa, baina kartelak daramatzagunak bakarrikan da, errezatuko dugu zuregatik eta zure umearen gatik lagunduko zaitugu, inkluso, esan izan dute,
beren idatzian, defentsa idatzian, abokaturen batek idatzi du, Eta eskubide izango lukete ere jartzeko kartelak abortuenaz, eta argazkiak fetuenaz, eta ez dute horiei. Asko suabeago egin dute, neurri hortan, ez da, marra gorri hori ez pasan naia baino onartuz, egin zezaketela. Gu hortaz aratago joan gara, ez da, oraintxe esan duzuena. Berdin du ze intensidade gora, bera, bajugo, altugo, ze kartele edo zerrez. Kontua da, ezin gerela hor aurrean jarri. Guretzat hori koakzioa da, guretzat hori akosoa da, guretzat hori gure eguneroko jardunean eta pazienteentzat askoz gehiago, hori da azken finean gauza bat ezin deguna edo ez deguna jasan behar, ez da? Ondorioz da jartzearen asoilik. Ezin direla jarri, berdin zait nola, zer, zetonutan eta zer erakutiz. Ezin du jarri gure klinikaren aurrean errezuan inorri ezer esaten. Gainera, emakumearen personaren arabera, erabiltzailearen arabera, kaso horrek guztiak eragingo diona, diferenta izan daiteke, eta bueno, hori hola da, ezta? Erabiltzailearen berdintzait izara, babesarea, egoera emozionala, laguntza duen, batzuei edo bestei, ez dakit haundi edo txiki izan daiteken, baina, igual bati ez dio eraginen erabakian, eta, segituko dutinko beste batzuei ez, hala ere ez da justu honetan guztian horremen pegotea, ez da? Persona horrek duen, ez dakit, teman kapazidadean, momentuko egoeran, berdin, bati, esan nahi dut, alako batzuei eta bestei eragina handiagoa edo txikiagoa ekarrita ere, ez da justua eta listo, ez? Ezin da eta listo, ez dakit hori ere, beste kontu bat den, ez? Neurgailu bat. Premisa bat dago eta epaileak erabili egin du. Esaten du, ez dala demostratu egondanik emakumerik abortatu ez duenik hauengatik. Baina eske delitu hau ez da emaitza delitu bat. Erderaz, no es un delito de resultado, baizik eta aukera ematen du hori gertatzeko. Bai? Hortaz, ez dugu demostratu behar hori gertatu danik, eta gaina perversoa da. Bai? Lekuko bezala egon zan, klinikaren erabiltzaile batek epailak galdetu zion ia zertara joan zan. Eta honek esan zuen, ez dut kontatu nahi. Ezki hor badago bere eskubidea ez kontatzeko, intimidaderako eskubidea, eta beste hainbat eskubide, ez? Orduan, ez da zertan gertatu behar izan, naiz eta guk dakigun gertatu dena. Baina hor badago beste premisa bat, eta eurek esaten dute, rezar no molesta, ez? Ez duela molestiarik sortarazten. Eta norbait molestatua sentitu bada edo ezin egona sentitu izan badu hori, kontu subjektibo bat dela, baina buelta eman altzaio horreri, ez da? Esan ez, zuek uste duzue, zuek egiten duzuen hau, ez dala molesto, baina hori oso kontu subjektibo izan daiteke zuek sentitzen duzuena. Baina, eta gainera, iruditzen zait, gainera, ari gara pentsatzen demora guztian denak, ez? Molestiak edo ertzapena sortzea izan behar duela pertsona vulnerable bat dalako, edo momentu vulnerablean dagoela aborto bat egitera doalako, baina nik uste dut molestiak edo ezin egona sortaraztea izan daitekela haserrealdi bat sortaraztea. Nik ez du zertan vulnerable egon behar abortatzeko eskubidea egikaritzen dudanean. Izan daiteke alibioa sentitzen dudana, esaterako, baina izan daiteke haserrea sentiarazten nautena. Ez? Eta iruditzen zait hori ere kontutan izan behar dela. Abortatzera ez doa pertsona, abortatzera zen emakumeak ez dira beti vulnerableak, edo ez daude momentu saugarrian, edo ez dute zertan egon behar. Baina egon daitezke oso lasai, atsegina denik ez dugu esango, evidentemente, baina izan daiteke haserrea sentitzen dutela pertsona hauek klinikaren atean ikusten dituztenean, edo bestelako molestia. Epaile zentratzen da asko, eta nik uste oroar zentratu izan dela gaia asko horretan, eta iruditzen zait akatza dela. Bai, eskerrik asko, zehaztapen horregatik garrantzitsua bai. Eta, erabiltzaile ez ari gara, baina haiek ez ezik langileek ere sentitu izan dute jazarpena, noski, esaterako langile batek kontatu tranbiatik ohikoa baino geltoki bat lehenago gelditzen hasi zela, eta kafe hartzeko ohiko tokia aldatu zuela, eta haiei esaten zizkieten mehatxu eta irainak ere izugarriak dira. Egia esan duda genuen, mezuok ozendu behar ziren ala ez, baina uste dugu akaso balio duela egoerari neurria hartzeko, entzuleek ideia bat izan dezaten, adibidez honakoak esaten zizkieten langilei, hiltzaileak, genozidak, zuek hiltzen duzue,
hiltzen dutenek ordainduko dute, zuen zigor eguna iritsiko da, eta abar. Epaiak ordea esaten du akusatuen jokabidea ez zela artxatzailea izan, eta ez dutela jokabide bortzitzik izan. Zein da zuen... Gezurra dirudiela bintzat, ez? Horrekin, bereiek aurkeztu dute proba bezala 25 orduko bideoak grabatu dituztenak, autograbatu dituztenak, bere buruai grabatu dizkietenak, errezuan ez da, eta 25 ordu horietan, ez dut uste 25 orduak ikusi direnik, baina aparte, 25 ordu horietan oso modu baketsuan, besteak beste sententziaren amaieran jartzen du, ez da, se reunían de una manera exquisitamente pacífica, ez da, interpretazio ere hortxe dago. Hombre, nik nire burua grabatzen badet, besteak beste noski marra gorriak ez ditu dela pasako. Baina, deigarriena da, sententzia hortan bertan ere, epaitzen gaituztela gu, esanez, nola dan posible, hainbeste molestatzen bagintun, eta hainbesteko akzio sentitzen bagintun, nola kuk ez genitun grabatu eurak, hori dena egiten, nola ez genuen grabatu oso erresa dela. Hori egitea ez da, eta harrituta esaten du epaileak guk ez aurkeztu izana hori. Guk beti izan dugun izan da. Guk ez dugu konfrontaziorik nahi. Zergatik, ez dugulako, beak orain esan duen bezala, emakumea dute, ona etortzen danean behar du eremu lasai batetara etorri. Bai, berdin zait nola, baino eremu lasai batetara. Ez du aserretu behar, ez du amorratu behar, ez da triste jarri behar, ez da epaitua sentitu behar. Berdin zait, edo zer gauza dela eta zu zatoz mediku batetara, eta zatoz gauza bat egitera, interbentzio bat egitera, kasu honetan etenaldia. Edo eta ez bat zatoz etenaldi bat egitera ere. Ez du zertan paziente batek ikusi behar aurrean inor. Ondorioz, guk ez grabatu izana, guretzako izan da zigor tiroi bat. Beraiek aurkeztu izana, beraien bideoak baketsu errezuan, ez urteak daramatzagu kristonak entzuten. Kristonak entzuten. Ze izan ere, beraien modu baketsu hoien atzean, ez dezagun aztu, ultraeskuindar pentsamendu ideologia dagoela, ultrakatolikoak direla. Epaiketaren azken egunean ere izan zuten aukera nahi bat zuen beraiek hitz egiteko, zuenak auzipetuak, eta hietako bat ateraztan, eta lehenengo gauza esan zuen azan, 50 urte ospatzen ziren egun horretan deklaratzen zuenean Franco hil zala. Eta lehenengo gauza izan zen azan, orain dela 50 urte ustezko diktadore bat, edo ezakit, orain daudenak diktadorego dia, horrela izan, epaileak ezakin nola sartu, abokatuak ezakin, eta kere esan zuen. Eta argi daukat, kondena erortzen bazait ez detela inoiz ordainduko, ez diet ordainduko hauei, umeak hiltzen jarraitzea. Komplejorik gabe ari dira, ez da? Komplejorik gabe gainera. Komplejorik gabe. Hiltzaileak, niri esan duzu, eta nik ustez gauza hauek esan egin behar direla, ez da? Hiltzaileak garbitzaileari esaten zergatik aritzea garbitzen mierda ondina zuezeate, edo niri seme-alabekin ikusi eta esana, zukumeak izan ditzakezu besteenak erail egiten dituzu, men aurrean esan zidaten hori, esan nahi dut, hori dena dira, ez da bakarikan errezuan moduak etzuan, ala ere, hori balitz ere, nire ustez ezingo luketela jarri. Gauza oso bada eta mentalidade oso fascista bada eta horratzean dagoen guztia. Epaiak dioena egia esan nahiko ikaragarria da oroar, eta gauza asko nabarmendu genitzake, baina guk beste gauza gehiago ekarri nahiko genuke, ze epaiak ohartarazpen bat egin dizue, egin dio Askabideri, diskretuago aritzeko eskatu dizue. Azalpenean zioen legeak abortuak egiten dituzten klinikei gomendatzen diela seinale diskretuak jarditzatela ematen dituzten zerbitzuei buruz, eta klinikaren arduradunei leporatzen zizuen gomendio hori aintzat hartu ez izana, eta argi eta garbi esatea bertan abortuak egiten direla. Esan genezake klandestinitatera bueltatzeko eske bat dela kasik? Bai, holan da, oso garbi. Desde luego, legegileak lege aldatu beharko du, nire ustez, baina ez hilik legea, aurrekinak ere edo preambulo aldatu beharko du, egia da, OMSek eskari bat egiten duela, eta da segurtasun perimetro bat, baina baita be jasotzen du OMSek esaten duena, eta da publizidaderik ez egitea edo era diskreto batean iragartzea klinika hauek, eta hori
hori iruditzen zait terriblea dela. Horrek atzera bueltatzen gaitu 40 urtez, okerra delitua izilpean egin beharreko kontu balitz bezala tratatzen du, eta iruditzen zait 40 urte ez direla nola nahi pasatu, eta malko eta odol asko eta borrokaldi asko kostatu dela onaino ailegatzea, eta eskubide bezala kontemplatua egotea gure gorputza eta gure sexualitatearekin hartzen dugun erabakia, eta iruditzen zait atzera pausu ikaragarri bat, eta iruditzen zait legegileak urrengo legearen preambulotik kendu beharreko kontua da, olako epailek erabil ez dezaten berriro, olako argudioak. Aipatu duzu orain ez, etorkizunean ari jokatzen aditzak, izan ere, orain zer egin hori ere noski, izanen duzu buruan, edo diseinatzen hasiak edo, lehenbizen egin dizuek galdetu, orain egia esan da beha zuk aipatu duzu, legea aldatzea, baita aurrekariak ere aurrekinak aldatzea, hori aipatu duzu, baina, iragarria duzu dagoeneko sententziaren arira, alegia absoluzioa, ebatzi du epaiak, Arabako provintzia auzitegian elegite aurkeztuko duzuela iragarri duzue. Ez da hori da, akaso urrengo urratsa epe motzekoa, eta besterik ere bai, ez da? Eske gehiago ere izanen dira. Bai, guk azkabidek erabaki dau aurrera egitean, bide judizialean, eta orduan, Arabako auzitegiaren aurrean aurkeztuko dugu dagokion elegitea. Horrek, olako elegite batek ezin du sententzia honi ezin dioz bueltarik eman, hau da, absolutuak izan direnak ezin ditu zigortu bere horretan, baina anulatu dezake, edo nulitatea deklaratu dezake epaiketa horren, eta berriro epaitu beharko, atzera eragin beharko luke prozedurak epaiketa momentura arte, ezta? Eta, momentuz, pausuz pausu goaz, jakin badakigu, legebiltzarretik ere zerbait mugitzen ari dala, eta, iruditzen zait, bide guztiak jorratu behar direla. Ona begira, kaso honetan azkabidere begira eta epaiketa edo prozesu honi begira jende asko dago, etenaldiak egiten dituzten hainbat zentru daude, emakume asko ari da ona begira, eta iruditzen zait mugimendu feminista ere hortan dagoela, ez? Jokoan dagoena handia da, eta ezin dugu atzera pausurik eman. Ezin dugu, ez daukagu besterik. Zuk zeuk ohartarazi duzu bea, bestela gaur klinika pribatuen aurrean otoitz egiten uzten badiegu, bihar ospitalen aurrean hasiko direla otoitzean? Evidentemente, hau ez da klinika kontzertatu hauen kontu bat, arazoa beste bat da, bestelakoa da, eta jakin badakigu gaur-gaurkoz, etenaldiak erkidego gehienetan, klinika kontzertatuetan egiten direla gaur-gaurkoz, eta biharretzi ospitaletan edo osasun publikoan egiten baldin bada, hauek ez dutela inolako arazorik izango konzentrazio berau hauek egiteko leku osasungintza publikoaren aurrean, dudabarik. Bistan da, abortatzeko eskubidea blindatu beharra ez da hori dugula, helburu, nola, eta noiz ez da, ematen alko den pauso bakoitza, esan da ikusteko dago, eta ez dakit esperantzaz galdetzea, den egokiena, baina esan duzu orain ez, jende asko dela honi begira, indarrak batetik eta besteak egon badira, erresistentziak ere bai, hori hasieran esan dugu, baina ikusi beharko da, ez da nola blindatu, hau. Blindatze kontua ez da, Frantzian egin dute, estatu frantzesan egin dute. Kontua da, abortoaren gaia gainera puripurian dago, ez da? Etengabe puripurian dago. Beste lege batzuk onartu direnak, ez inoiz, ez baian jartzen kasualki beti emakumeoi dagozkigun legeak jartzen dira ez baian, eta edozein herrialdetan, edozein mugimendu politiko ultraeskuinak hartzen duenean boterea, lehenengo gauzetarikoa izaten da. Abortoaren legea murriztuko dugu, abortoaren legea ez estatuko dugu. Kasualki, noski, ez da kasuala. Ez da oso orkestatua dago eta badakite zer egiten duten eta zeinen kontra egiten duten. Ondorioz, hau blindatu dezean, zer gertatzen da? Gaudela itxoiten zer gerta daiteken, ez da? Orain inboluzio politiko batean gaude. Esan nahi dut ikusten dituzu, beste orain Txilen ikusi dugu ere. Ez da, esan nahi dut, oso eskuin giro hartzen ari da mundu maila osoa, ez da?
Eta hori gertatzen denean, eskubideak murrizten hasten dira. Eta eskubideak murrizten hasten direnean, kasualidadez, lehenengo eskubideak murrizten direnak emakumeak izaten dira, emakumeenak izaten dira, ezta? Ondorioz, badakigu hemen ere, ze egur ematen ari diren, Estatu Espainiarrean ze egur ematen ari diren, eta badakigu, eta arrisku badago, eta arriskua da, hemen beste batzuk, hemen, Estatu Espainiarrean beste batzuk gobernatzea. Eta Alderdi Popularra Vox etorriko balitz, Voxek askotan esan du ere, abortoren kontra dagoela eta legea ezeztatuko lukeela. Ezin diogo gutxi alderdi bati, gobernu eskuindar bati, erabaki dezan gure eskubideen gainean, ez da, ondorioz hori blindatu din marko litzateke bai edo bai. Hau ez da, be eta biok askotan hitzein dugu egun hauetan, ez da, epaiketan arira, zaten norbaitek ez da du emakumeek bozka dezakegula? Ez. Orain ez. Norbaitek eztabaidatzen du dibortzioaren gainean zer? Ez. Norbaitek eztabaidatzen du abortoa zer, nola 16 urte, 17, ez 3 egun pentsatu, ez pentsatu, jarri gaitezke aurrean eta errezatu, bai, hori bai. Hori denek egin dezakete, ezta? Ordena gera epaile eta denok gera berdugo, ez dakit nola esan. Ondorioz, bueno, blindatzea izan daiteke bide bat, gauza asko dago oraindik hemen egiteko, bide luzea eta beak oso ondo esan du. Hau urtetako borroka izan da, mugimendu feministak urtetako borroka egin du gure eskubide hau bermatua izan zedin eta hortan jarraitu beharko da. Bueno, guk ere jarraituko dugu ala beharrez adi eta ea zer gertatzen den honekin guztiarekin, baina momentuz hemen utziko dugu. Mila esker, benetan, Aroa Iturri Askabide Klinikako arduraduna eta Bea Ilardia Askabideren abokatua gure galderei erantzuteagatik. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Zuei benetan eskertzen da. Animo bidean. Hori da. Egonen gara. Eta entzule, zuri ere, onaino iritsia bazara, hemendik gutxira, egin dugu topo berriz. Mila esker. Hori da, besarkada bat, agur.